Ikerman eta inkesta. Barkatu, gazte, Bai? inkesta bat egiten ari naiz eta axola zaizu galdeketa txiki bat egitea. Barkatu baina presaka nabil, zergatik geratu naiz lagun batekin bazkaltzeko. Horrelako jatorri txura eta zergatik ez didazu lagundu nahi? Zergatik presaka nabil, neska, esan dizut lehen, ere? Tira, mutil, zergatik ez dizkidazu 2 minutu ematen, Zergatik ez dauzkat 2 minutu. Geratuta nago eta presaka nabil. Topatuko duzu beste norbait. Aizu, inkesta amaitzeko goi-mailako ikasketak dituen gizonezko gazte bat besterik etzai falta eta nabari da bazuke goi-mailako ikasketak badituzula, Beno, 2 minutu baino ez badira moldatuko naiz. Zergatik horren berandu ere ez da. Lagunduko dizut. Zergatik zaila izango da ni bezalako mutil guapo, gazte, dotore eta jakintxu bat topatzea, Zergatik partikula galderak egiteko erabiltzen da. Zergatik ez diazu lagundu nahi. Erantzuteko berriz, era honetako esaldiak botako ditugu. Presaka nabilelako. Erantzunak emateko zergatik erabiltzea horremestez ez da zuzena izango. Zergatik presaka nabil eta antzekoak baztertu egingo ditugu. Gastronomiari buruzko inkesta da eta segituan konturatu naiz zu gurmeta zarela, Beno, ezagutzen dut jatetxe dotore bat edo beste, bai? Agian etxeri egingo gara, erosoago egoteko ere. Tira guatzen baina azkar, Pintxotara joaten zarenean, zein pintxo eskatzen duzu normalean? Tortilla patatas pintxoa. Patata tortilla, zein sofistikatua. Aizu eta, ogitarteko eskatzen duzunean, zein eskatzen duzu normalean? Bokata chorizo. Oso fina bai jauna. Aizu eta, nora joaten zara bazkaltzera horrela itzordu berezia duzunean? Etxe ondoko komertzial zentrora joaten naiz. Bertan denetarik egoten da eta... Aukera paregabea, horrela neskak aukeratu egin dezake, oso erromantikoa. Patata tortilla, chorizo bokata, edota merkataritza zentroa esango dugu euskaraz. Kontuz horren bestez, tortilla patatas, bokata chorizo eta komertzial zentroa ez baitira egokiak. Maiz jatea duzu etxetik kanpo. Bai, askotan. Eta, zergatik? Beti gora eta bera ibiltzen naizelako lan kontuak direla eta... Eta etxean zaudenean, zuk prestatzea duzu bazkaria? Bai. Eta zergatik? Sukaldari paregabea naizelako. Nik bai esan. Eta, esan, ze prestatzen duzu gaondoen? Fideo zopa, atun tortilla eta urdaiazpiko bokata. Goi-mailako sukaldaritza, bai jauna. Tira, orain zure datuak behar ditut, izena, adina, telefonoa. Tira, baina azkar, presaka nabil eta... Lastima, ni ere oso gustora nebilen zurekin berriketan, baina... Nahi baduzu nirekin bazkaltzera etorri? Zurekin? Bazkaltzera? Zer, patata tortilla Eduardo merkea, beste ikenuen behar, lotxagabe galanta zarazu. Zergatik hitza, galderak egiteko erabiltzen dugula ikusi dugu gaur. Zergatik etorri zara berandu? Ez ordea erantzuteko. Zergatik autoa hondatu zait? Ez da egokia izango eta horren tokian autoa hondatu zaidalako esango dugu. Era berean, kontu zitzelkartuekin. Patata tortilla eta chorizo bokata esango dugu edota merkataritza zentroa. Tortilla, patatas, bokata, chorizo eta komertzial zentroa ez dira egokiak izango hortaz. Horixe gaurkoz, zuek betiko moduan. Honekin edo harekin, baina egin.